Esan didate magia egitea ez dela horren zaia, burbuinaren uinak bideratzen jakin behar direla. Banoa, abra, kadabra, hasi dadila, programa. Mekatxi lamar, bani joa berriro. Abra, kadabra, hasi dadila, programa. Kaka, zarra. Kaixo lagunok, eguerdion, eta alain, ala nigala magoa, nola dituko zaitugu? Hemen etxean, alain. Alain, bestela toki gainean, niala. Ados. Alain. Hemen txibili naiz ni, abra, kadabra, eta ez eta kakasarra esan dut, eta saio hasi da, ez dakit magia indeten. Bueno, igual horrek funtzionatzen da, ez? Azkenean bakoitza bere... Bere hitz magikoa, azka, zubak ez hitz magiko ikan? Ba, nik esolan ez dut erabiltzen hitz magiko bat beti, baina bai gestoren bat, o gesto magikoak, gesto gustatzen. Gauzak balio dute hori, ez da? Zukalden zemuz moldatzea. Bueno, nahiko justo, Nahiko justo. Makarroiak eta petxuga bat iteko kroketa, ama makindako kroketak, nik frigido hori bai. Gaur adi, elkarrekin dingo jau, bakailu ostopila, piperra dakin, eta gero pare bat gauza lagungarri bezala. Ados? Oso ondo. Venga, magia, errezeta inda. Katxila, Mar, ni uste nian ja errezeta inda ongo bala, eta ez zaigu atea, ez da? Ez. Keixo, praktika bimiako dugu. Praktika bingo, horrena garatu ingo jat, bale? Nundik noa ibiliko gaituken errezetakin, bale? Ingo deuna da, bakailua esan duen bezala ostopila. Horrezen nahi du esan? Lasai, erresa da. Bakailu ingo deuna da, konfitatu, lehendabizi olio virginan ingo deu baratzuriak ondo gorritu eta piperrakin, hoiek ateako ditugu, bertan sartuko dugu bakailua, konfitatzen utziko dugu, eta bertatik ateako dugu, eta laskatxoak ateako izkio, ostopila prestatzeko. Baino olio hortan, botako dugu bai pipermin pixka gehiago, baita bakailuan azala gehiago, pilpila erresa goiteko, zeatikan gelatina azaletik ateatzea, bueno, burutiko baita kokotxetatik, baino azalian egoten da gehiena. Ordun gero hori berotuko dugu, epeltzen utziko dugu, eta pilpila prestatuko dugu. Ordun ja, bakailua dakau lasketan, pilpila prest, eta bertan prejitu ditugun baratzuiak erabiliko ditugu alioli batiteko. Hor dakau ospina, arrautza, baratzuri prejitu horiek, eta olioakin alioli ingo dugu. Baina esan dizuet ostopila izango dela bakailau eta piperra dana. Orduan, piperra da, ingo deuna da, hau laben sartu erretzea, gero zuritu eta tiratxoak atea, piper berdia tiretan prejitu, eta tipulinakin batea. Beste alde batetik ingo deuna da patata zuritu, xerratan moztu, eta orduan jaukiko dugu. Bakaioa lasketan, patata xerretan, eta piperra da prestauta. Orduan moldetxo batean jarriko dugu horrela, azpin patata, piperra da pixkat, bakailau pixkat, eta berriro patata, berriro piperra da, bakailua, aterako dugu, eta plateran gainean botako dugu pilpila. Eta hori gutxi balit, esan duen bezala, alioli batekin lagunduko deu, eta horrengo deu patetxo bat, oliba beltzak, eta antxuak salazoian, birrinduko deu, eta lagungarri patetxo txiki bat jarriko jo. Ados? Bai, nire makarroia moduan, azkarraskarta erretzen. Tita, hemen, lanak eman ditugu, lanak zeingo deun esan ditugu, ingoetenan nik hau, laben sartu, bakailua konfitatzen hasi, eta zu patatakin lagunduko jazu, bale? Patata zuriteko galen bai, ez da? Bai. Bale, ados. Bueno, magia batzuk ingo zibuzu gorkuan? Bai, nahi bozu, azteko lan pixka... Ja, azteko baitu ja? Bai, reseta zua ja saldu duzu, eta ni pixka galdu naiz, ja, inbeste gauza. Ike kezka galdetu, bale? Ia zuri galtzen lortzen dizuten pixka. Bale, a ver galtzen naizen, Baraja batekin bakarri. Bale, ze tipotako truko egitetuzu? Gehiena hartakin, gauzak ateatzen dira... Pixka danetik, kartak, beste pare bat gauza ere karri ditutu, dirua lortu. Gero bilete bat jongordetzen norbaitek urbiltzen badigu gero, proboko dugu zozeiten. Bota, ite buena gaina magoak bileteak gelditu iten dia, hori izatea okerrena, esatea. Eskatu bizut, pokerreko barajatikan, aukeratzeko zenbaki bat bakarrikan, batetik amarrera, erregeraino nahi duzuna. Venga, erregia bea. Erregia izango dira. Bai. Zaude hemen, beste mordua karta, baina erregia nahi bozu, erregia, bitu, adibidez iten da horrelan, tal Elena. Bueno, hau da... Dana erregia beste izango. Ez, eso indik. Bueno, zuko aukera duzu, gainera, ez? Letxe. Izango esan hola nitia.
Bigarren erregia, bigarren. Hirugarren abitu, esku batekin. Bat, bi, honekin hobeto, hementxe. Eta nuen ateak hori. Ia izi celebria. Boltziko bat gatu barruan. Eira, ama. Eta esan, zenbaki bat, batetik 10 zu nahi duzuna. Irua. Irua, baina da zozegatik, o... Batxekit. Ez dakizu, baitu, a ber. Botatzegatik. Bat, bi, eta hiru. Ez, esan behar zenun beste zenbaki bat. Irua, bueno, itxoin, iten badago lan igual, abitu, bai, erregia hortxe. Ia izi celebria. Ni guztien nian labana ondo moitzen niala, baina guain kontuatu nok etxekitela moitzen. Aila, utzitak hartzak hor, tasi patata zoritzen. Jazten gera. Ai, ama. Eharrak emango zizkigu gaur hemen, alainek. Ai, ama. Bueno, hau guztia. Nola zitzan hau guztia ikasten? Nola tan sortu da, nola inaiz mago? Jo, bueno, txikitan ez nik uste dut, ume asko moduan, magia borra, solako magia borra kaja batekin hasi zen afizioa. Bai. Baina hori hor gerau zen, ez? Ume dana moduan, kajia zabaldu, jolasa probau, eta gero kajia berriro kajoian gorde eta hor gerau zen. Eta hortik urte batzutara, 12 urtekin ere amak udaleku batzuk aurkitu zituen magiari buruz, magia udalekuak. Eta, anima bengo naiz, ez? Bertan, beti txikitan hori magia borraseko kajia eta asko gustatzen jatan, guazen ara. Bertara junta, egunero mago bat etortzen zen, bere aktuazioa itxan zaban, gure trukoak ikasten genitun, eta urte nintzen handikan aita ama... Mago nahi dut izan. Osea, txundituta ateatzen izan handikan, ez da? Nola itezkie truko hauek, ez da? Flipa, eta ikasi genuen gutxi horrekin ere, azkenean placer bada. Lagunak eta bere ganatu dituan, ire ganatu dituan, eta... Eta jendia parre itxia, iten dutenakin, eta hori, azkenean ez daka presiorik. Karo, osea, goxatu, baina jende goxatu araztiare horrek betiteik, ez da? Asko gai, uste zu esela, ez? Dudi gabe. Eta zezan bihar nian, abai azteko la afiziotxo bat, azteaiz aurreka, baina noiz iteaiz profesionala komila tarten, noiz azteaiz ja esatek, ogibide hau nahi dia tartu. Bueno, izan da prozesu nahiko poliki-poliki, ez? Naturala, nahiko naturala. 12 urtekin hasi nintzen, eta gurasuak beti lagundu diabe hontan, eta beti egon albuan laguntzeko. Baina beti ere esan dira... magia, hori zeaek ez. Beti eta aktuazio bat urtetzen danean, kotxia hartu eta beraiek eraman leku batetik bestera. Baina hori bai, ikasketak mantentzeko eta hortan... Agurasok eta esan die, ikasketak ez alde batea guzteko, bakarri mago izateko baizik eta... Zen mago izatea... Ez deke erresa, ez da? Surtia ere bila da pixka, magia ere bai. Magia ere bai bila da. Orduan da, zei kasketa ditu? Pasan nintzen batxillargo artistiko batetikan, bertan marrasten ikasi naban, pixkat ikasi naban marrasten. Ez dira la magia iteko asko laguntzen, baina, bertan ibili nintzen beste arte forma batzuk ikasten, eta horri azkenean, beti ondo dator. Dana gaitzego azkenean, ez da? Eta gero, arte estenikotako ikasketa batzuk initun Bilbon, pixka teatro mundura eta payasua nahitia, eta... Holtza gaine egotziei gustatzen zaik, ez da? Hori bai hoa. Asko. Badauz gauza batzuk geixo eta beste batzuk gutxio. Bufon klasetara, oie gizitxoan egin beste disfrutatzen. Eta zizan behar nian, geho ikindituk ikastaro batzuk, oibilia izen... kursok iten edo artista batzukin o mago batzukin behaien ondoen ikasten? Magia normalian izaten da, nahiko ibilbide bakartia, ez? Bakarrikan etxean praktikatzen dozu askotan. Haukina ban surtia 14 urtekin joten itzala astero Bilbora. Bilbon zegoen magia eskola bat, fabrika de magos, itxi zegoen indela pare bat urte COVID-an bueltan eta bertan egon nintzen, urte terdi olako zoze, azkenean gure klasia, ginela azkenengo nivela, desegin nintzen, bat Madrilera, bestia zakinora, beste batek klasia lagazeban, eta, bertan ikasitakoekin etxera, eta etxean praktikatzen urte guzti hauek. Autodidaktare bai izan zean, pentsatzen gaur egun sare sozialetan, eta ez horitan, da heldala praktikatu, ez da? Gaur egun azkenean, liburuak eta magia liburuak, informazio gehien dakasuna magia liburuz, liburutan da, eta YouTubeen eta ere bai, tutorialetan edo... Hori da, hortik pixkat ikasteko badao. Eta gero nik uste dut ikasteko modurik onena beti izango dela, beste batzukin juntau, zure sekretuak kontau beraien sekretuak zuri, eta lan gure artean ikasten dugu hortan beti saiatzen gara. Artista izan bihar da, zeatikan
hor magietasunen bizkorra izan beharra ez da? Hor abila izan beharra pertsona bat, ez da? Ez dakit bizkorra, baina distraitzen jakin behar dugu perfectamente, hori seguro. Zein da truko bat, magon bat izateko, egia. Ostras, galdera ona, Mostu horrela nagozu, panadera esatean bezala, xerretan, eta hori godo hemen prejitzen jara. Holan? Bai, oso ondo. Nahiko finago, zakitan berti dugu bi geruzak iteko. Hola xe. Vale. Nik uste dut, mago bakoitza bere esparruan, sartu jako da. Adibidez, Juan Tamariz, nik uste dutanok ezagutzen dugula, bai naguzionok eta bai txikienak ere bai ezagutuko da bezein dan, eta bere trikimailua da, bere pasioa eta epintzen dion gogo horiek, zelan urtetzen da estenatokira barre egiten ondo pasatzen, eta 80 urtekin indiokan primera pasatzen da estenatokia gainean. Eta hori transmitutik da. Hori da, bai. Porque gehien bat, bai, guaz magia ikustea, baina aldi beren ondo pasatzea, ez da? Ondo pasatzea, bai, nire ustez hori oso garrantzitsua da, beti estenatoki gainean gaudenian jolastu inbia dela. Orduan pixke plaza gizuna izan behar da, ez da? Horra igo eta jendia elkarriz eta hori, baina jendia inbertzaio igual begira da besteleko batea bideratu zukturko kiteko, edo nola? Bai, pixka bai, hortan misdirection deitzen zaio inglesez, bai, distraitzia, ez? Hori beti kontrolatzen dugu, jendia nora begiratzen dugu, gu nora begiratzen dugun, eskuak alde batera eta trampak bestaldera. Mingainare bai hona izan behar da, ez da? Hori, bai, azkenean ditxugun herramienta guztiak distraitzeko erabiltzen ditugu, bai. Eta adibidez, zu holtza batea igotzen zeanean, zerrekin haste da? Zure saioa nola hasten dira? Neri, pixka, saioan arabera, ez? Gumiekin, nik argi dakar, eta zibia zerala a tope. A tope, ze gumiak magia nahi dabe ikusi, eta gumiak nahi dabe alik eta azkarren ja, hau magua da. Magia nator ikustera, magia nahi dabe ikusi. Hitz egiten azten zera batzutan. Hau zera, ipun kontalari bat, edo? Hitz egiten azten zera, eta gumiak jazten dira, hau magia nundau. Orduan, hasieran, lehenengo momentuan, zua, o desagertarazi, baina a toda leche. Bai, eta nagusiekin, pixka da kasu, denbora pixka gehitxu, misterio gehixo sortzeko, jendia galdera batzuk, iteko. Ni askotan gurtatzen hau eta pauta urtetzen nahi zinta islante batekin, pixka da, hitzegin gabe azten naiz, mimo pixka titen, broma batzuk iten, eta horrek ja, misterioa sortzen da, eta hortik ja, magiara bideratzeko primerako ambiente bat sortzen. Eta hori... Hau lan ondo? Bai, ezin hobeto, bai, izkin honi, hau, beltza hauek du, eta albaitu zu pare bat xerratea, hortik ere bai atea. Eta hau utziko duena da, ingoitugu patata prejituta, baina konfitatu ingoitugu aurrena zu basuan, bukaeran ikutu bat emango jo, gero xamurrak egoteko bere lekuan. Bale, jarriko ditugu horrela xe, eta gero gatzan puntua jarriko jo, eta listo. Bueno, orduan garrantzitsuena ikusten denare bai, zue hon behartzeala, alai, jendiei, osea, ez da bakarrikan magia eitia, ez da? Beste gauza asko dialde berian, ez da? Bai, pixka showman pixkat, hori egitza, ez da? Lan hontan nik uste baietz. Bai, azkenean, bestela jendia nik, eta bueno, ziri uste dut, René Labandek uste dut esate zabala, jendiak lagako dizula, magia ez bada ondo urtetzen hau, bueno, pasako da bala, baina ondo ez pasatzia hori, inorek ez dago admititzen, beti... Kisto magia indi, baina espertu inau. Hori da, orduan... Ba, ez di balillo, orduan inberdik azteko eta behin ondo pasa. Hori da. Ona. Bueno, hemen ni bakailua nahi nun martxan jarri, utziko du pixa kolore gehiago hartzeko, gero olilloke bai zapore gehiago hartzeko batzuian eta piperminana, eta bitartian jungo gea, bakalauz Zuloaga, bertan indigue, bakailua pilpilian, eta trekimaina batzuk eman dizkue, ondo ateatzeko. Oazen berta. Haupa, Joseba, barriro gauz hemen. Ni Alberto Zuloaga naiz, da hemen gauz nire dendan, Bakalauz Zuloagan. Da gero erakutzi gutzut, zela nein makallao pilpilian errez da trukutxo batzugaz. Horein kontako tzuet, zela nein makallao betzean harin, fasil, da ondo. Beguz gauz egitxi, berakatza. Orioa, oliba, gradu bat, auki daiela kolorea. Makailoa. Da, kokotxak. Makailoa dau gatzaken dute, beratute, kokotxak bardin. Honik egon dire, haulo dir, lau egun, da honik kokotxak egun dardi, hola nokio da ze uretan, urotzagaz betik urotzagaz. Da, ingo gune da, sartanean, kasulak niri txatar guzetan, sartena da onena. Da horrein, ingune da, botaku horioa ona, horioa erdie, zue egon daitela, horrein ez da bardure fuerte badau, da berakatza prikitako, da ingotzena da, bota berakatza barrure,
hartzen dauenean kolorea, ez erre, doretan danean, hain guzatera, papel batera, da gero beste erdie, sartuko makailaua beratuten, horiotan. Horein botak utzet horio apurbe gehiago, tapau arte, da ipiniko suabe. Bueno, azala gorantza ipinilai lehenengo momentu beten berantza, azala, eta gero gorantza. Bai, pasetan dana da, azalean dau gelatinari gehien dekona, makailaua da azalean. Da ipinten dugu, horioa bero dauenean, azala berantza, pasetan dana da, gelatinia egiten da erre, tostau, da ez da botaten gero, gelatinia. Da itxikutzagu, 10 minutu edo ordu loren. Ikusiku gitxi gora bera, zenbat arduko dauen. Itxi, reposetan bertan, sartenean. Ja, urtetan azten da, hortik, jugoa, horrek esan gure dau, ja, makailaua egiten inde dauela, paltaiakola gitxi. Ingudana da, kendu horioa, hasi mogiten, holan, da bota horioa apurke, ikusten zu zelan egiten da, pilpile, da kokotxak inguzkoena da lagundu asko gelatini ateraten, da pilpile fazilego egiteko. Hau ligateko egiten da, zutatik atera, da apurke, otzituten danen apurtxubet, makailaua dau bero, badoa egiten pilpile, dana ligauko da, tarda egiten da, nik egin do makailaua pilpilean, ikusi duzu zelan urten dauen, baina ez da beste pekatu, koladoru zetea. Erabili koladora, urtetan dau, pilpilek askozaz ari nau. Da pilpil. Ez beste gauze bat, da bakadau al pilpil. Koladoragaz, batidoragaz, edo zelan egiten da. Inok ez da egila esan, ez da la pilpil. Bueno, Joseba, erakutsi utzuete nitakiten atrukuek. Makailaua egiteko, etxean, fazil. Da, pentsetan dut, ondo urten gutzula, dan hori, intentau, irtea makailaua pilpilian, ze da, gauz bat, fazile, erreza da. Da, beste gozo bakuru basu egun baten, aizan. Da hemen egongo gara, zeuen etxea da hau, detorri, bakalauztu luagan. Ona, Alberto, ona, egia esan erra pilpilatea zekena hor, eta ire trukuak jarriko izkila gure zukaldian martxan. Egia esan, truko garra hor, botaituko kotxita batzuk eta horre laguntzen dio dana jazten. Eta esan duena, pazientzia behar da, eta denbora behar da, eta lasai. Ea guri, zuri bezain ona teatzen zaigun. Bueno, ingo deuna da, hemen, betu, batzu ja guain baiakala kolore harran, hartu du hemen sustantzia, ingo ditugu atea, eta gero, danak erabiliko ditugu, aliolia egiteko, Eta hemen ingo deun gauza bakarra da, guain, zua basuan, iaia jetxingoet pixkat, guain pixkat berotxo egongoa igual, baina bakailua jarriko dugu. Segundutxo bat, horre esan du, etzaiola gustatzen bakailu beak gora behira jartzula, zeatik gero, gehiagi erretzen bada ez dela potoltzen, baina ingo duguna da, momentu bat horrela, eta gero nola hemen azal mordoa badazkaun, pilpila erraiteko, hori da beste trukotxo bat. Azalian esan du dakala sustantzi gehiena, ez dala erreberra azala, zeatik bestela, bertan bera gehatzeala, baina ingo duguna da. Buelta eman guain, pixkat, gorritu deu, eta buelta matei otenean, ja zutatik kanpo dagatia ia, konfitatzen utziko du, eta ja salakin barruan, bale? Venga, hau esan da, irrekitan getxaude beste truko bat ikusteko, namusi. Baiala, soka batzukin edo? Soka batzukin? Sokakin ebai? Iru soka. Iru sokakin? Ne ez dira, txintxilika jarriko, ez da? Baina, gutxi gora bere ikusten dira, santzekoak, eta baina santzerako. Hori bai, biharko zure laguntza pizkatu, esku bat eman biharko dazu, Vale. Venga, ingo dutena gutxiak segundua, buelta emango ziot, eta irekin jarriko nau. Perfecto. Eta, hola, vuelta, vale, eta azalak barroa, venga. Horrero izait ospin pixka, venga, lasai, ez da egertatzen, bihartuko dugu. Eta guain hola, gola zu basuan, konfita bengo dugu dana. Venga, badu hau martxan, eta ni bani joa, sokekin, a ber zin bihar dugu. Bueno, venga. Iru soka, eta lagako izut bat, zuk ondo, konprobatzeko, eta bai, begiratzeko barruan, ia enanitoren badagoen, mago txikiren bator barruan sartuta, eta gero ingo dugu magia soka horrekin. Bitxartian bi hauekin, eta azteko nik uste dut hobeto dela, batekin bakarrik anitia, erretzagoa jendeak ulertzeko eta telebizatikan. Bitik bat inde? Etxetikan ulertzeko. Ikusi oso noiz behit soka bat puntari gabe, zera? Oso arraroa da. Bueno, hobeto puntekin hobeto, nik nahi xot, puntak aukitzia soka batek. Iesi celebria. Ekarri dozu, gure izako dituzu hemendikan? Lasai, bitxo, hemen honek balio dago ere, bai. Eta ipiniko dugu, bitxo, hemen txebeste korazio bat.
Iesi celebria. Ez gauko izut, eutzi hemendikan, eta konproba tira hortikan, konprobatzeko benetako korapillo dela, bai hori, eta hau bai, eskinetatik tira egin, ondo lotu. Perfecto. Eta, karo, zeneri korapilloak ez jataz input, hor. Karo, zeneri ez jataz gustatzen, orduan hobeto kendu iten badugu, eta beste korapillo hau ere bai, ingo duguna da desagertarazi, baina bizton. Biztan? Bai, bitu. Input. Ez. Berriro, a ber. Kakasarra lehenu erabilietaz. Kakasarra, a ber. Baina, bi aldiz iten danean putz ez da desagertarazten, iten dana da soltatu. Atera iten da korapilloa sokatikan, baina korapilloa soka kanpoan ez dakanez zentzu askori, soka barruan hobeto. Iesi celebria, Eta dakada galdera bat. Ze hasigera hau, zelan hasigera hau, hiru soka eta sakamen tamaino antzekoa, ez da? Iguala dituan. Iguala zian. Nire galdera izango da, bai, fuerte lotu duzu gainera. Nire galdera izango zen, zelan aldan posible hau itia, soka luze batekin, soka ertein batekin, eta soka txiki batekin. Eta negozu, komprobo negozu, denetako soka diala. Ni sukaldia dedikatuko na. Sukaldia dedikatuko na. Artista gutza gaizi. Katxizla, mar. Etxekak, netzako etxekik. Magia, hau magia. Korditza soka hauen, kartuzak lauana, katxizla, mar. Ona. Bueno, gu gurea. Gero, berri horlako ikuk hemen. Ezea, txundituta. Hemen, dakauna da, martxan, konfitatzen hau ere bai, eta ja, ingo izutena da, inarazi, pateoi, bale? Eta pateori iteko, birringailua jarriko izut hor martxan, eta birringailua jarri ostian, errezingozu. Dena barroa bota, eta birrindu, bale? Ez daka beste ikan. Ai, ama. Eta hori, habilidadia asko berdik, bai, habilidadia asko berdik, Nik etzekia soka horiek nola moztu ituken, gura itxe gabe. Praktikakin, ez? Praktika asko. Batez ere, hasierako ikaste hori, esagero, behin dakizulaz nola egin, behin da berriz, horrezitu dut, zuk ere bai, ez, bakaio moduan, lehenko aldiz, ondo urten alda, baina, hori da, azken aldiz, hobeto urtengo da. Bueno, patata ji guelta emango jau, beste aldetik bai konfitatzen juteko, eta zu adibidez, alain, gogoratze altzea lehendabiziko truko intzen nula. Lehendabiziko trukua, enez gogoratzen nik inaban, igual bai, antzerako, Dakat hori itzapena, ni urten itzala, niri azkenian txikitan ere, magia borrasataz aparte, magia ikustera nere tiok eramaten zian beti. Berari magia gustatzen zitzaion, eta niri, eskusa moduan, umiakin ni joa magia, askotan magia umientza dala euretzen dugu, baina, nire ustez, nagusiak ere disfrutatzeko aukera dakagu. Eta eraman zian, txanmagoa ikustera, lehen txanmagoareko guztitan zehola, eta bera magia ikuskizun bat, bigarren aldiz ikustera ni joala, eta trukoa fitxauta, eta banaikean, eta niri laguntza eskauzian, estenatoki gainera egotzeko, niri iteko trukoa. Eta zan alako truko bat, ni bakarrikan bizitzen abala truko, eta beste guztiok trampa ikusten zan. Nolatzen zituen pelota batzuk, eta nire buru gainetik bota zituen. Osea, trukoa zan zuri. Neri bakarrikan. Nintzen txiki-txikian, banakian magia egiten, Eta, karo, ikusi txanekan, truko hori, eta banakien pelota nire buru gainetikan botatzen zaola. Ni 8 urtekin, 9 urtekin esan amamega. Agar, aldot, edo dana jodidu, truko zua, eta esan, bota indozu, eta ja... Edo papelian sartu. Edo papelian sartu, pixka disimula unibe bai, eta beste dano, disfrute hori bestiak ikusteko. Eta nik uste hori izan zala, lehenko aldixen niola mago... Nere lehen mago gesto ez, sekretua ez esan, eta bestio disfrutatzeko, hori nidaka, hori itzapen hori oso... Zego, nata horretzan nuen, jope, balillo ja, jendia kondo pasaik, eta igual ikasten denako hain ona, baina ontan ondo emango zaitek. Ona. Egia esan, nitxan magoakine bai, guk eukiko genuen, urte baten, bakizu urte bukaerako baskariak iten dugu, eta arginanako afal ostian, bakizu, beti etortzen da afal ostian, musikero bat, edo tipo bat, edo txiste kontalari bat, eta etorri zan txanmagoa, gure afari ostian, magia itea. Eta kiston girua jarrizun, kiston girua, dana txundituta, ondo pasa, eta zu esaten dezuna, batzu bateatzeitu, jendean parrean azteo, eta azkenian da ondo pasatzeko momentu ehar bat. Eta azkenian participazio hori ez, jendean laguntza eta hortan dago. Dudi gabe. Ondo pasatzeko, vamos. Bueno, hor inberdekenek esan dizuten bezala, Erraz, sartu osagaiak barroa, nahazu goiara bat emango izut bihar ba ezu, ontsoa horieko pasatzeko, eta erraz ingo dugu hori. Sartu, birrindu, eta listo, gatzik eta ez du biharko, zeatikan, bai, antxuak bere gatza potentzia botako gude, eta baitare, kontserbako olibak dira. Orduan, hori birrindu, eta ja txukuna geldituko da.
Hori zan, aliolian, baina ez da zer gertatzen, ingo deu pate ospintxua, oso ondo. Ik hori birrindu, eta nik ospin pixka gehiago ateakoet. Ja, bota etena, bai honentzako eta bestiantzako ere, bai. Gaur ospina dakau zo beran, ai, ama, ona. Bueno, eta esan deun bezala, txanmagoa etorri zala gure... Bueno, Baskari, urte bukarako Baskari hortara, zure bai ibiltzea olakotan edo nuniten dezu lana gehien amago bezala? Bai, gainera hola, Baskaritan, Tafaritan, handan eretzat lekuri gisa proposena, ez? Bai, Esaten da oso komodua, jendia ja ambiente honian da honian, ba, pixkat ambientia pixkat hobetzia erretza da. Ja, ez dezula sartu berra ambientia jendia, ez da? Bertan da, eta hor primeran pasatzen dugu egisa esan da, niri... Olakotan, da, onena, eta gero restaurantetan eta tabernak eta olako terrasetan eta ere, azken aldixan magia asko itxen ibiltzen nabil, eta da, sorpresa bat, ez, handiak ez da baino espero. Vale, eta zuze jutezea, terraza aztezea magia iten dago txapelakin pasatzezea, o tabernariak deitzen dizute juteko, edo nola izaten da? Bai, normalian tabernariak deitzuta, bai, hola, batez ere jendiaz molestatzeko, beraien nahi bade, bai, eta hori, izaten da, beste, formatua diferentia izaten da, antzokitan eta ere aktuatzen dut batzutan, baina honedaka sorpresa punto hori ez da baina jendiak espero magia ikusiko da. Ja, ulertze, lasai zaude terrazatxuan edo Baskal hostian, da, pamagoa. Eta momentu eramaten dozu, hortxe, bai. Eta zenbat irautei ikuskizun horiek? Bueno, hauetan izaten da express, izaten da normalian, ez? Taberna eta restaurantetan, mai bakoitzari, pertsona talde bakoitzari, ematen dizkiot, 10 minutu, 12 minutu, 5 minutu, depende zein rezeptibo dauden ere bai. Baina, bueno, ordu bete, ordu terdixan ibiltzen naiz, terrazan bueltaka, alde batetik bestera. Eta, bueno, gero beste magia saioak, antzokitan taulan, ordu beteko saioak izaten dira, bai. Nundik handator arte hau? Ni uste oso aitzindaria izango, ala historia hau, ez da? Bai, nik uste dut, lehengo txamponak sortu zian momentuan ja, hor zaola norbait txampona desagertarazten ja, ez dakit magoa zen ez, baina seguro norbaitxe ja txampona izkutatzen ikasten hasi zala. Eta hori moduan badanakin, ez, untxiak eta agertaraztia, hori azkenean janaria agertaraztia. Hori pixkat, ja animalekin ez dago hainbeste ikusten, eta leheno beti uso zurilla, eta... Bada, ziniokan ere iten dira, baina ez da inoikua, oikoa, bueno, pixkate pokek ere markatzen da magia estilua eta. Baina, adibidez, magia estilo hori bai, seguru ze nungoa dan pertsona ere bai estilo ikutu bat eukiko, edo estilo ezberdina? Asko notatzen da, hori, hemen Espainia mailan ez, gera, esaten da, gerala mundu osotikan, gertuko magia holan, kartekin eta iten dugun magia horretan, onenak, esaten da, gero, bera asizan hor, bera eta Arturo de Ascanio ere bai beste mago bat, eta horrek ja, base dana sortu zaben, eta horiek eta gero gato zen dano, nivel hona dakagu berei esker, hori egizizan da. Bueno, nola bia horrekin? Kaina gixo? Bueno, nahi kondo, ingoikena mingainakin. Hemen goian gehatu zeiken hau batea, bera eraman eta berriro birrindu, bale? Dena ondo egoteko. Bale, hemen eman diotena dagoain betu, bigundu zaizkigu patatak, betu, txar, labana sartzen dut eta bigundu deu, guain ingo dutena da pixkat energia eman eta pixkat kurruzkari utzi. Hauek, martxan dazkau eta piperra, labian dakaun piperra. Labian dakaun piper morroia erreta gongo aia, beitu, ze itxura hartu digun. Aia, ama, ze gauza ona. Eta ez dakizu zeuzei botatzen un piper honek, kriston usaila. Kriston usaila, bale, itxalduko dugu hau. Piperra hau, ingo deuna da, gero, zuritu, eta piperra da, piperra eta tipulakin naztu. Hemen da gau hau gero, ospin pixka bihar deula martxan jartzeko, eta ingotena da bakailua ja bertatik atea. Eta lehen, ondo esan duen bezala Albertok, ostu inbiar du. Bakailuan pilpila ondo ligatzeko, hotzian ion behar du. Beruan egon beltzera vuelta, eta asko kostatzea. Eta batzutan, 10 gradu geisten dira, eta orduan, ostras, guain bai ite zaigula. Orduan, ingo deuna da, hau atea, utzi dena ostutzen, ospin tanto bota laguntzeko, eta hasiko gehan martxan. Berez ez du ospina berre, hau da nire kapretxo pixatola, bixigarri pixatu emateko. Baina ikustezu hemen, ikusezak hemen, alain. Ikusten dek hemen nola gelatina hau dana bota duen, gelatina hori da, lagunduko iguna gure pilpila ligatzen. Goen hauek irikiko ditut horrela, eta hau esango baten batek, arra trampa, hainbeste azalekin nega helduin, Baina, bueno, askotan aldezu ejun arrandeira, eta eskatu, eta agian eukiko dute, eta emango izue, eta hola errexako ditea. Bueno, eta hau esan da, jungo gea, beste reportai bat ikustea. Ikusiko zue, bodega Inurrieta, bertan dago koteto gure zai, eta erakutiko izkigu ardo desberdinak.
Kaixo berriz ere hemen Inurretan bodegatikan, eta lehenengo gunin aurkeztu genizuen gure mahastia, gure lanak nola lantzen ginen dena, ez? Eta gaur aurkeztuko dizuegu gure ardok. Aber ikusteko, ze ardoak atetzen diren mahasti hoietatik, eta aber gustukoa izaten duzuen. Venga! Bodega hau sortu zen familia baten ilusia izan duzen, ez? 1997an hasi ziren ja pixkota ardo mundu hontan ja sartzen. Beraien beti nekazerak izan dut ziren, hasi ziren terrenok erosten, mahastia landatzen, eta gero aber nola sortzen zen, eta ja 3 urte pasada ondoren, ja egin zuten bodega. Porque bere ilusioa zen, ardo guztia itea bere mahatxakin, ez? Familia Antoniana hartuzun kriston ilusioakin proiektu hau, baina azkenan bihurtu da, bodega bat oso importantea, ez? Gure portfolioan baitugu 13 ardo. Beltzak, gorriak, xuriak, semidultze bat. Baina, gaur aurkeztu behar dugu pixkot gure ardo ezak klasikoak, ez? Da mediodia, ardo gorri bat, naparra ditzen dutena, gero gure hau da la joya de la corona, gure orkidea, Sauvignon Blanc bai, eta gero hau da gure krianza, 400, denok oso ezaguna dire, eta hau da pixkot ardo berri bat, garnatxa 100%, da mimau. Mimau da el mimau de la bodega, ez? Hemen dugu gure ardo gorria, rosado mediodia. Ardo honek badu beretetzitzasun bat, normalean rosadoa izaten dire garnatxa purak, mino hau da rosado de primer sangrado, eta da garnatxa gehiena, mino gero badu pixko bat, baita merlot, baita cabernet sauvignon, baita xirak, eta baita grazianoa, ez? Orduan horrek ematen dio kriston beretzitasun bat, eta ematen du piruleta bat. Oain ikusiko ze kolora daukan ardo honek, gorri-gorria. Ardo honek usaina oso fresko dauka, sartzen zu ahoan, eta ematen du olako golosina bat, ez? Eta hau txarra daukana da, hasten zarela botilakin, eta ezin utzi. Zerekin edaten alda ardo hau? Nik uste dut gusturen arabera. Nik adibidez, edaten dut, normalean zerbait freskoa nahi dudalikan, eta ardo honek jasotzen du bazkarion bat, ez da bakarrik aperitiborako, ez? Hemen dago gure orkidea, ardo hau da Sauvignon Blanc mahatxa 100%, eta hau da gure etxeko estandartea, ez? Botako du pixka bat, badu usain oso goxua, segidun sartzen zaizu sudurretik, eta da ardo bat oso freskua, ez? Baitu bere gauzak oso zitrikoak, oso fruta de la pasión, eta da ardo oso erresa dateko, freskua, eta arrain batekin edo aperitu batekin, eta hau sartzen da a las mil maravillas. Guazen 3. oain pasatzen gara ardo beltzetara, eta hemen badu klasiko bat bodegakoa, ez? Inurreta 400. Bere mahatxak 400 metrotara daudelakoz. Eta dago 5 mahatxakin egina, da ardo bat oso komplejua, ez? Oso aromatikoa, oso frutala, eta hainbeste urteia kalean, eta hainbeste urte hor goiko mailan, pues zeo zer erren nahi du, ez? Eta azkeneko aia gure etxeko mimaoa, ez? Eiterakoan behar du mimo honitz, batonajea egiten da barrikaz, eta hau da nahiko berria gure bodegan, eta da garnatxa mahatxa 100%. Eta da ardo oso berexia. Ja ikusten dugu, ardo hau garnatxaren ezaugarriak, ze gerezirin kolore dauken, ja hemendikan usaintzen da, ardo oso goxua da, oso potentea, eta hori da bere iztasuna, ez? Ezautu duzue Inurretaren ardoak, eta hemen espezen zaituzu falseretik, naparrotik, eta, urrengo arte. Joseba, haber noiz ikusten garen. Aupa Inurrieta eta aupa Koteto, egila zan, zenbat ardo eta dana balekuak. Eta gaurko bakailuei laguntzeko, hoi da,
gorrilla naguna gorrilla, txuilla, edo beltza, eta beste goxo puntu horrekin, hemen lagaigo gogoak indaztatzeko, aurrena etorria honea botella eta guzti, aurrekoan bezala. Venga, Koteto, besarka handi bat eta jarraitu goxatu arazten donei, eta hiri ikuste zaik goxatzekela, osea, hor jarraitu. Inberdeuna da, patatago hilatea, betu zeitxura hartu diguen, hau, eosetako balio gue patatagoek, Ai, ama, zeitxura. Bale, biuna daude, kanpoti pixka kurruskari, ezin hobedazkau. Bueno, eta alain, beste magia txiki bat ingo dugu, beste zehola lehiura garria? Bai, bueno, eskatzen baduzu, nahi duzu, nahi beste. Ni beti eskatzen. Betu ingo dugu gainera pixka sukaldean tematika honekin, ez? Hartuko dugu hemen, ez dugu garrantzi zintu dian, baina karta batzu... Lagundu inberdia, toa aldaun ere gauzak iten jarraitxu lasai, bai. Venga, vale. Betu, hartuko dugu hemen, karta batzuk gorrixak, beste batzuk beltzak, baina punto askokin, ikusi behar da, gorriak eta beltza diala, argi eta garbi. Betu, lan, lau eta lau. Pika, trebol, hori da, bai, amarra gatzi berdin du, bai. Baina garrantzitsua da beltzak eta gorriak, hau izango dela ura eta oliba moduan. Vale. Bakizu, pasatzen den, hori da, separa egiten dira. Doan aldegu hartu, adibidez, bitu, hemen argi eta garbi, alik eta polikien. Gorriak eta beltzak, eta poliki nastatzen baitu golan. Bai, nastu dituk danak. Imidan gauza bakarra da pixkat itxoin, eta poliki eta olio gorak agutea, eta ura behian geditzea. Olioa gora igotzen da. Eta ura behian. Ez que ezin da, behitu. Baina ez da magia. Ez da magia. Hau da fizika. Fizika. Fizika ere ondo da, baina hau da fizika. Magia ez da errepikatzen, baina fizika errepika baldugu. Baina ingo dut polikio. Beitu, gorria, beltza. Gorria, beltza. Gorria, beltza. Gorria, eta beltza. Itxoin bakarrik anin bidat, ez da eser gehioin bidat. Eta gora behit, datorrona olio guztia. Eta behian, karo, geratzen da ura, karta gorriak. Baina hau, ez da magia. Hau da, fizika. Fizika da, zertik hori fizikak iteu, ez da? Bale, nik aldiatin. Bai, nastatu eta gero ja. Baina magia izango zen hartzia karta beltzak adibidez bitu eskuan, eta karta gorria lagako temen tabla honen gainean, bai. Vigilatzeko, bat, 3 eta 4 karta. Eta nastatu gabe, nastatzen hau erretza da, baina nastatu gabe beltza duen lekura, etorri behar dira gorri guztiak, eta gorria dauden lekuan, hemen egon behar dira, beltz guztiak hortxe gorri. Utsi zamaga etzi ahi, manazten nahi nauke. Ai, ama, artista hutsa izala. Galtzen ditu horri. Bueno, urrengo lanak ineman baina, vale? Inberdeken adai, birringailua ikusi jatela fina izela birringailua biltzen, hemen ospinak garri du berri zen, arrautza botako jozu, baratzuriak botako izkiozu, pipermina ez, eta ingozuna da hori, eta oliuakin, alioli bat prestatu, vale? Oso, no? Egin dezu sekula maionesa bat, alioli bat? Inoiz. Bueno, hemen dezu, arrautza bota, ospina erdila hola, txorrota txikiak, beste erdila botako jot bakailuei. Eta, gatza, eta arrautza balimaka bihatz bat, olilua beste bikoitza. Vale? Vale, ba. Hoi bai da la fizika. Bueno, ai ama, hemen inberdeuna da, piperra da ia presdaka, ez dut nahi dez potxa indea gotia, Hoi bai, piper gorrilla edakau eharra, tiratxo batzu moztiko izko bertan sartzeko, eta listo, bagoaz aurraka. Bueno, eta hiri, magiak, zergatik txunditzen gain beste, zergatik sartu zaik hau odolian hainbeste barra baino? Jo, ez dakit, nik uste dut pixkat atentzioa lortzeko hori, gogo hori beti txikitatik, ni oso... Euskera ez dakizen, timido. Bai, lotzatila. Bai, lotzatila hori da. Oso lotzatila naiz, eta asko gostau izan zaitez, jandian aurrian nahi hitz egiten, eta lagunak eta olako gozak. Baina magiak ematen zian aukera hori, estenatok iraurten, eta nahi salain, naiz ni ala ez, nire kasuan, eta... Eta kentzen den kaineko txaketa kendu, eta... Hori da, eta disfrutau, eta besti hori disfrutau gara zirek, lehen esan dugu moduan hori niretzat dela... Garrantzitsuena. Oso ondo. Bueno, eta, hau, ire hogi bidiaek, esan dezu ikasten aizala. Aparte, die ikasten bakarrik azea, lanian ebai azizea, edo ze? Bai, ikasten ibili nintzen, ja, amaitzu nituan ere ikasketak, eta aurreko urtean, ja, nakan momentua, lanian ere ibili naiz bere momentuan gimnasioan, eta olako gauzatan. Ikuste zai, bai, gorputza bakakela, eman diok, bai, eurra. Eta, hori, lana bukatu injatan, eta zana, hori da momentua gogua dakat, eta aurro batzuk ere bai, eta zana, oin ja magiara, eta urte bete daramat ontara dedikatzen espresuki. Hau bakarri ganiten. Eta guain zure hogi bidea bilakatu da horren, ez da? Hori da, bai. Eta ahorro horiek gastatzen aizea, o aizea mantentzen ahorro horiek? Mantentzen, eta poliki gorantza bat dihua, señale ona. Vale, heldu horrei. Be, txoine, behi-behian heldu geldikan, bestela moztu ingoa. Hori de, hor heldu. Hor geldi. Pilla indi ulia da. Pilla indi hau magia. Behi-behian euki, eta beha junbez du koipi hartzen. Noiz mostea maionesa bat, koipe gehiagi hartzen dunian. Vale?
Venga, hau listo. Piperra da gazta puntua botoko jot. Vale? Eta hemen inberdeuna da. Azala gatean, ospintantoa bota, eta ligatzen hasi. Zemuz? Ondo, eta guain gora ja. Eta errapatu dena. Eta pixkat olio gehiago botako jo, pixka loditzeko. Baina hori dakazu, listo. Erraz, ez da? Bai. Ja, ezin ez tekela maionesa da sekula, Vale, piperra da, itxura da. Etxian ni bakarrik saiatzen esenen ikusiko dugu. Ikusi saio ez dela, nahi era neotea txintxilika, eta venga, ber nola inun. Repaso. Bueno, erra piperra da, pilpilla mila nijua. Pilpilla iteko, ostu zaigu, ion berdu gola, bihatza sartzezula, eta ez dizula erretzen, bestela, ez da ligatzen. Bueno, ligatzea, baina askoz gehiago kostatzea. Ingo deuna, bertara gota, behitu, esan dizuten bezala, ospintanto batekin hasiko gea, erresago ingo ulako, eta hemen ingo etena da, guain, vuelta, hemen golillok botatzen. Bitu ze koipe dakaun, Behitu, hola iteiat, eta ja hor botatzen gelatina, ia pilpillaek. Baina guain, hau, hemen utzi, bale, hor laska gatea berritut, Eta guain junber naiz, hau botatzen, bestezkoakin hau eta ligatzen. Ikusiko zue, Hau behin hotza da honian, hola iteu, eta beak esan duen bezala. Ez bazaizu ateatzen, hola eman, txaka, eta behitu ze pilpilla ateatzean, Utzina zu hemen, hau ez da segundu baten iten, ajungo naiz pilpilla iten, eta guantxen ator plateraratzea. Mika. Bueno, eta hemen txegaude ja montaia prestatzen, patata biun azkau, bere puntxuan, hemen jarrietena da. Patata, piperra, bakailua, tabaguaz, bigarren kapatxoan bila. Patata, lagatzet erditi mozten dut, bastarreño iristeko. Hola, giok entzen duen molde ikusiten da patata, bale? Venga, bastarreño jarriko deu, aurrera bastar guztik ondo tapatu, eta bastar guztik ondo tapatuta azkaunian, gainuntzekoak erdinen jartzitutu. Pam, eta pam, bale. Bueno, hau saioa bukatzen nahi dut, eta gu irrikitan gitxaudek hemen beste trukini baina bat ikusteko, edo ze, Ez dakit, bai, baina diru pixkat, soltago. Diru pixka berdek? Hombre, premio bat, soldatian nik ere irabazin biakot, ez? Katxiz, amar. A ber, bi ateatzeituken batetik. Pero bat 10 euroko bat, beosteuneko bat kasu. Txekatolako ikat. Hemen txamar zekat. Eta txampona edo? Amar eurokin, bai, horrekin ondo. A ber, bi teituken, bat iretzako eta bestian etzako. Eia kutzen nahi gabe? Hori izango zen, Hori izango banonen ahi. La leche. Zenik, hasi nintzen magia egiten... ez dizut esan, baina pixkat ere diruagatik, ez? Magoak nik uste dut, eta azten nintzen gabero, doblau biletia, eta begiak itxita, imaginatzen naban biletia, undiago egiten zala, kolorez aldatzen zala poliki, tamaina aldatzen zala, eta... Aber, berdia jartzen, memoria. Berdia azten zala jartzen. Utza bat gehiok jarri dioki. Bueno, hori erditi moztuta biontzako. Zuretzat. Netzako? Intentzioa bakarrik handaka zure. Intentzioa? Katxiz, la mar. Hau ez da benetakoa, hau da ilusio bat. Hau ez da benetako biletia. Eta zuke mandiazun biletia beti izan da, ez? Ez da izan €1, ez da izan berdia. Amarrekoa. Izan da amarrekoa, holan txikitxoa, naranja o gorria, eta bai, hau bai, zuretzat. Bueno, niretzat propina moduan, ez? Nik uste dut. Propina iretzako nahi eunekoa gordeiak. Ia isa artista dutza. Ai, ama. Me katxiz la amar. Aberaztuko aizola, ez da? Amarreko euneko bilakatzen baituk. Ai, ama, ai. Bai, goizero saiatzen ez, batzutan ez artetzen, Torri berde goizero nire obradorea eta kroasan batetik, amar jarri. Venga, dana guztua, dana getxea lasai jongo baituk. Artista dutza, Ona. Bueno, eta ire ikuskizuna gure... jatetxea gure lantokira eraman nahi baizki jau, nola topatu aldi jau iri sare sozialetan edo... Bueno, Instagramen mago_baja eta niala ipintzen dozu. Niala? Hori da, niala, bai, alain alderantziz. Vale. Sekretua ere. Vale, hori de sekretua. Horrezuan magia askoin, Cuenta man eta listoa. Ez. Bueno, 12 urtekin ere ezin genuen geixei, espero. Zemat urtekin jarri guan izen hori? 12 urtekin. 12 urtekin. Bueno, hemen txe, aliolit ja, jarri deu. Guain, hain naiz jartzen, patetxua. Eta guain, gehatzen zaiguna da, azkenengo ikutu hau, bitu pixka, agildi giratu zaigun, baina, hola, nire etzai gustatzen pilpilla, krema pastelera mateuna, Bere puntxua berri zateu, dana bezala bizitzan. Ingo deuna da guain. Milorrian gaineti bota, horrela, eta ez dakit, guain pentsatzen dugu gabonetan da, tope ibiliko zaizela, ez da, ikuskizunak eta...
Beteta kasu, agenda, ose? Alde batetik bestera egixe esan da, baina, bueno, aldan enean, ez dakit, bakat, Trebiño oraino jongo nahi zemendikan pare bat astera magia taller bat ematera, gero abenduan, Euskal Herri guztitikan egixe esan da, magia pixka... Vale, kaletikan edo lantokitatikan edo danetik pixka? Bakat, antzokitan ere bai, kalian ere bai, kaleko magia saioak ere bateron bat badakat, oinatin uste dut antzokixan egongo naizela, ordizian ez oinatin, ordizian. Ordizian, vale. Eta zakit, deban ere bai badaka gaztetxean adibidez, deban jende gaztia mantzako, gaztelekutan ere badaka, bateron bat, enpresa afaritan da baskaritan ere bai. Gu hemen indeu, badakizue, magu abiatu nahazue, alain, huelta eman, jarri, eta deitu eta anjungoa, 10 eman da 100 bueltatzi gainea. Bueno, lagunak, bihar arte, aio.